Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri, bigarren kafera ongi etorri, urteko azken bigarren kafea hartzera, abenduako 31 ditu eta mentxe gaude urtea amaitzear. Afalorduan jango ditugu matxak, edango dugu txampaina, egingo dugu dantza purba, hori ez dakite, batzuk bai, ni baino gehiago. Baina orain eta hemen, zuekin ospatu nahi dugu urteko azken eguna. Izan ere, hauxe dugu bide bakarra. Ia egunero aritu gara zuekin 2024 honetan, urtearen gora berak, maite dutak eta maite dutezak elkarbanatzen. Beraz, 2 ordu ditugu aurretik, baina ja esango dizuet. Urte berrion. Urte berrion, zorion, zerote dakarzu eurton. Urte berrion, zorion, zerote dakarzu eurton. Eman aukera, ume guztiei ametsak betetzen. Eta nola ez, azken eguna denez, urtearen errepaso egin beharko dugu, ezta? Zein izan dira albiste garrantzitsuenak? Zer gertatu da Euskal Herrian urte honetan? Has gaitezen hasieratik urtarriaren batean gauerditik 22 minutu pasa zirenean jaio zen Martina, Euskal Herrian 2024 honetan jaio zen lehendabiziko haurra. Mendaroko ospitalean jaio zen, beraz, biharko partez, zorionak Martina. Ospakizunak batetik eta kexak bestetik, urtarrilean Ipar Euskal Herriko eta Frantziako laborariek A63 autobidea blokeatu zuten, bidean traktoreak, kamioiak, gurpilak eta lastofardoak utzita. Europatik datozen politikak izan ziren mobilizazioen arrazoi nagusia. Basoa mozten hasi da, eta zurekin amestu gizonak. Zurekin, soilik zurekin beti. Otsailean inauteriak ospatu genituen, mozorroak, koloreak, txarangak, sarpentinak, musika txosnak, baina dena etzen festa izan. Tolosan, ertzainaren jaurtigai batez, zauritu eta gero, ospitalaera eraman zuten Bilabonako gazte bat. Begi batean larri zauritu zuten eta ez du oraindik ikusmen osoa berreskuratu. Hala ere, azaroan jakin genuenez, epaileak auzia artxibatzea erabaki zuen, baina defentsak jakinarazi du helegitea jarriko duela. Eta handik, kilometro batzuetara azpeitiko inauterietan beste gertakari ion bat. Elegante egunean, emakume bat bortxatu zuten eta beste sexu eraso bat ere salatu zuten. Indarkeria matxista kasu horiek direla eta udalak festetako egitaragoa bertan bera uztea erabaki zuen. Inauteririk ez beraz, txalotzeko erabakia. Idatziko ditut azaletan, behintzat irakur ditzazun biluzten euzunetan. Aginteak men egiten dizunetan, aurkituko nauzu hemen, izango naizkemen. Ukitzen den gorputzoro, mintzen den bihotzoro da nirea. Ustelduko zaitu, libratzen zaituzten karteletan. Eta martxoan, korrika. Martxoaren 14an abiatu zen 23. Korrika, ekimenak berezkoak dituen, emozio, urduritasun eta zirrar artean. Irunen hasi zen Euskararen aldeko lasterketa eta 11 egunetan Euskal Herri osoa alderik alde zeharkatu zuen 2700 kilometro osatuz eta 205 herri eta hiri zeharkatuta. Lurraldez lurralde martxoaren 24an Baionara iritsi arte, Arro herri lelopean. Gure esku etxerat, sare eta bakibidean, herrigora alderdi politikoak, Euskal Gehiengo Sindikala, UEMA, eta Udalbiltza, Ekimen, Hezkuntza Eragileak, Azterketak Euskaraz, Kontseilua
Euskal Konfederazioa eta AEK izan ziren azken kilometroetan lekukoa eramateko arduradunak. Eta azkenik, 2782. Kilometroan argitu zen misterioa. Garazi Arrula Ruiz izan zen aurtengo mezuaren egila. Gora Garazi, ederra izan zen. Arro herri korrika, plazara. Arro herri honako euskaldunak, euskararen lagunak atxeta izerdi, herri arrosarean eta kalean, bihotza pilpilean tik-tak, tik-tok, tik-tak, tik-tok. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, lurrarekin batera, gira eta mira, kukukulu musu, kokokoriko. Apirilean Athletic Klubek 2024ko Espainiako gizonezko futboleko errege kopa irabazi ondoren ospakizun masiboa egin zuten Bilbon, gabarra, parranda, kolore zuri-gurriak eta aldarrikapen bat edo beste. Eta apirilean hauteskundeak. Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeak egin ziren eta Eusko Alderdi Jeltzaleak irabazi zituen. Hala ere, Alderdi Jeltzaleak beherakada izan zuen eserleku kopuruan eta EH Bilduk gorakada handia. Lehen aldiz historian biak berdinduta. Eta maiatzean emakume bat hilda aurkitu zuten Donibane Loizuneko hotel batean eta emakumearen bikotea atxilotu. Aurretik emakumea beste hotel bateko 5. solairutik erori zen, baina gizonezkoa 35 urtekoa aske utzi zuten hipotesia sostengatzeko froga faltagatik. Eta berriro, sistemak huts egin zuen. Marchando en reforma por todas las morras, peleando en Sonora, por las comandantas, luchando por Chiapas, por todas las madres, buscando a Tijuana. Cantamos sin miedo, pedimos justicia, gritamos por cada desaparecida, que retumbe fuerte, nos queremos vivas, que caiga con fuerza el feminicida. Yo todo lo incendio, yo todo lo rompo. Si un día algún fulano te apaga los ojos, ya nada me calla, ya todo me sobra. Si tocan a una, respondemos todas. Soy Claudia, soy Esther y soy Teresa. Ekainean iragarri zuten Atortxurrokek agur esango duela, 30. edizioa jaialdiaren azkena izango dela. Helburu genuen dispertsioaren amaiera lortuta, baina haien etxerako bidean egitek dagoenaz jakitun, erarik onenean eman nahi diogu amaiera, horixe azaldu zuten antolatzaiek. Eta uztailean, festa eta festa. Iruñako San Ferminak, Baionako bestak, pentsatze utxarekin ja, puntxu baten abaritzen dut. Bueno, tira, festa eta kirola. Aurten ospatu dira Olimpiar Jokoak Parisen, eta bertan izan genituen Euskal Kirolari ugari. 43 zehazki izan ziren, uztailaren 26tik abuztuaren 11 arte parte hartu zutenak. Horiez gain, Paralimpiar Jokoetan beste dozena bat kirolari euskaldun aritu ziren abuztuaren 11 partean. Eta emaitza honak izan genituen. Pau Etxanizen brontzezko domina kabatean, Naia Lasoren diploma eskeitean, pozik bizi izan genituen jokoak. Kultura arloan ere albiste ugari. Abuztuan Goenaga margolaria zendu zen. 74 urte zituen. Ume zela ekin zion margotzeari eta sormenari emana bizi izan zen. Urterik gehienetan Alkizako baserrian zuen estudioan. Eta irailean Gatibuk agurra iragarri zuen. 2025 beteko dira 25 urte taldea sortu zenetik, eta musikariek urte horren hori baliatu nahi izan dute agur esateko. Horretarako badatoz kontzertuak, 2024a agur edo gero arteen urtea izan da. Gatibuk agur, Chill Mafiak agur, Abi, Ibilbedik eta Bulegok Laister arte. Eta oholtzei agur baita ere Benito Lertxundik. Eguna hiltzen ari da, azken arnasa eman nahi nuke, bertsoak entzuten dira,
azken arnasa eman nahi nuke, kantari natorrerira, azken arnasa eman. Eta azaroan kanpora begira jarri ginen Amerikako Estatu Batuetako hauteskundeak eta Trump garaie. Valentzian sekulako hondamendia eta luzaroan iraungo duen dolua. Eta horrela nahi gabe iritsi gara abendura. Durangoko azokaren 59. edizioa ospatu genuen musikari eta idazle artean. Eta bertan egoteko aukera izan genuen, naiz eta talorik jangabe itzuli ginen etxera. Egia da. Eta Gipuzkoako bertsolari txapelketako finala ere abenduan izan zen, Alaia Martin izan zen garaie, Beñat Gaztelu mendirekin buruz burukoan aritu estan. Gora Alaia, zorionak. Eta gora urte luze honetan zehar gurekin egontzareten guztiak ere. Gora beratxoa izan da urtea, guztiak bezala, baina gustora egon gara zuekin. Eta horregatik, gaur hemen ez dauden aurkezleen ahotsak ekarri nahi dizuegu. Bakoitzak 2024a nola bizi izan duen jakiteko. Eta labankadari buruzko galdera batzuk egin dizkiguzue beraz, hoiek argitzen ere saiatuko gara urtea amaitu aurretik. Horixe, urtea amaitu dela, abenduak 31 dituela eta gu hemen gaudela, baino badoala 2024a eta urte berriari hasiera eman beharko diogu. Ongi etorri, bigarren kafera. Zuekin beti egunero hemen dagoena, ia egunero ez, baina ia bai hemen urte guztian jota fuego lanean aritu dena. Bueno. Julen Goikotxea Orbegozo, egunon. Baita zuri ere? Eta ni Goiuri ez izan handia nauzue, pozik urteko azken eguna zuekin igarotzeko aukera dudalako. Udazkenaren ertz batek maitia eman dizkite egun onak gure leiotik zaldieroaren. Gorka Urbizuren etxe bat, abestiaren doinuek lagunduta urteko azken maite dutak elkarbanatu behar ditugu, Julen. Ez dakit zergatik sentitzen dudan solemnidade puntu bat, 2024ko azken maite dutak dira, baina 2 egun barru hemen txegongo gara maite dutak elkarbanatzen, beraz, ez da asko aldatuko, baina sentitzen dut nik hemen zerbait. Bai, badu gaurko egunak hori berarekin ez, zuk esan duzu solemnidadea, bai, nolabait ere aroak edo garaiak aldatu behar dira momenturen batean, aurreko batean ere aipatzen genuen, ez? Abuztuaren 31 eta irailaren 1 arteko harreman hori ere, eta gaurko egunak ere badu hori berarekin, nostalgiarako joera handi esaten den eguna da. Inguruan ere somatzen duzu bai jendea urteko errepasoak egiten, komunikabide guztietan urteko errepasoak egiten dira, eta horrek ere nolabait ere kutsatzen zaitu. Eta badira, horretarako egunak, aurreko batean ere aipatzen genuen, ez? Batzuk egongo direla desiatzen, psikologikoki ere jada, 2024a urte txarra izan baldin bada, egutegian 25 ikusi, eta, gauzak aldatu dira, berriz ere 0tik hasi, eta martxa eman bertzaio, baina bai badu, gaurko egunak hori berarekin, eta bai, gero badago ez, jendea, zuk esaten duzun hori, modu intentsoagoan, bizi duena, gehiago eragiten diona, emozionalki,
kaso urte aldaketak eta gabon giro honek gehiago eragiten diona. Eta nik uste dut beste batzuk Grinch, gure burua Grinch bezala daukagunok ere neurri batean gaurko egun honek eragiten digula zerbait, ez? Inguruan ere ikusten duzulako batez ere jendea ezberdin dagoela, giro berezia egoten da, eta ez dakit da nahi duzu maite dute edo maite dute esatean. Begira, banik gaurko egunarekin lotuta, gure herrian, ni herri txiki batean bizi naiz, eta Txiki ere ez da. 1.700 pertsona bizi gara. Bueno. Gutxi gora bera. Ondo. Eta, normala den bezala, herri guztietan gertatzen den bezala, abenduaren 24an eta 31an eta egoten da poteo giro berezi bat iluntze partean. Eta abenduaren 24an ez da inbeste jende ibiltzen. Baina 31an bai. 31an ez dakit, koinzidituko du, familia batzu 24an kanpora joaten den jendea, herrian geratzen dela faltzen, edo kanpotik jende etortzen dela, eta batzutan astun egiten da, poteoan ibili alizatea, gainera horrelakoetan ez dakit zuri gertatzen zaizu, baina gure kuadrilla meintzat, urtean zehar agertzen ez direnak ere agertu egiten dira, eta akaso igual 15 laguneko potea egoten da jarrita, eta karo, urtean zehar hori biltzen garenok ibili behar izaten dugu potearekin, eta komeriak izaten dira, batekin izketan geratu dela, ateratzen dituzu 15 trago, batean 3 sobratzen dira, horrengoan 2 falta dira, horrela ibiltzen gara. Eta konbertsazioak, nola errepikatzen diren. Ze pereza. Eta eta urte ondo, eta hi ondo, eta venga, eta bueno, urte berrian, eta, venga, berriz, urrengoarekin ere, venga, txak. Urrengo urtera arte, eta horrelakoak. Eta, gero, iluntzeko poteoaren ostean, gaueko parranda etortzen da, batzuentzat, eta hor, izaten naiz, nahiko, ez dakit nola esan, intermitentea, esan nahi dut. Ez du jakiten aterako naizen edo ez, afalostera arte. Ara? Daukadan aldartearen eta arabera. Eta zeren baitan erabakitzen duzu? Daukadan aldartearen arabera. Gertatu izan duzait urte batzuetan, afaldu eta oherako gorputza aldia, eta esan, ni orain aurrera horra atera. Afaltzeko elkartzen zara gurasoekin edo. Bai, txekoekin, gurasoekin elkartzen naiz, eta afaldu, eta batzutan, kaso, 12 arte egon behar hori luze egiten da, kaso askotan. Bai. Eta beste batzutan berriz, bazaude ez, txispa puntu horrekin, eta ateratzeko gogoa, eta gaurko eguna lotzen dut horrekin, askotan, gaueko 12 erdiak, eta oraindik ez dakidala zer egingo dudan, eta gaur ez dakit zer egingo dudan. Beraz, datorren astean aipatuko dizuet, ateratzen otena izen, edo ez otena izen ateratzen. Eguraldiak baldintzatzen du? Ez bereziki, ze... Beti gaizki. Hotza egiten du normalean, baina gure herrian ez da horrela sekulako jendetzarik ibiltzen, eta taberna batera sartu edo beste batera joan, eta 3 trago hartzeko eguraldiak ez digu, hainbeste baldintzatzen. Un monstruo se acerca, laberintos sin respuesta, una sombra me persigue, pero no puedo escapar. Y el buzón de voz me llama. Guri gustatzen zaigu batzutan korrontearen kontra aritzea, irratsaio honetan adibidez igande arratsaldeetan planak egitea gustatzen zaigu, edo hori aldarrikatzen dugu, astearte batean afaria egitea eta luzatzea, naiz eta hurrengo egunean lanera joan, pixkat errutinatik ateratzea gustatzen zaigu, eta gaur, abenduaren 31. egunean pentsatu dut, hoi es 9 de febrero esaten duen abesti bat, gaur otsaiak 9 da esaten duen abesti bat, aproposa izan zitekeela, horrela pixka bat gauzak iraultzeko. Zalantzari gabe. Perfecta, que no alcanza su final, equilibristas en la cuerda, a punto de volar, una flor en el desierto, una flor en medio del desierto. ¿Cuál es el... Begira, nik ere nere maite duta elkarbanatuko dut, eta urte amaieran izaten dira guk ere egiten ditugu urteko errepasoak, atzera begira jarri, eta zein den urteko hitza, zein izan den gehien irakurri den albistea, nahi izan webgunean, edo zein gehien entzun den abestia. Eta horien artean izaten da bat, Time aldizkari ospetsuak egiten duena, eta da urteko pertsona. The person of the year. Eta beti izaten da ez, berez urtean, ospea izan duena, aldaketaren bat eragin duena, edo bolo-bolo ibili den pertsonaren bat izaten da. Eta urtean, Timek erabaki du Donald Trump izendatzea, the man of the year. 2024ko
pertsona eta ni ez nago ados. Naiz eta Nire sortu dituen albiste kopuruarengatik izan zitekeen, ze bueno, bere aurkako hilketa saiaketak, bere aurkako epaiketak, hauteskundeak irabaztea, bueno, buelta horretan albiste asko sortu dira bere izenaren inguruan, baina niretzat ez da urteko pertsona, eta orduan gaur ere maite dutean, egarri nahi nuen, niretzako urteko pertsona dena. Eta nor da? Giselle Pelicot. Ze uste dut, Giselle Pelicotek bezalako paradigma aldaketa ez duela beste inork eragin. Uste dut Giselle Pelicotek sortutako mugimendua, bere ausardiak sortutako mugimendua benetan eraldatzailea dela, eta urte luzez hitz egingo dugula kasuaz, epaiaz, gertatutakoaz, eta benetan iruditzen zait urteko pertsona izan dela. Uste dut denok ezagutuko duzuela, baina bada ezpada ere. Giselle Pelicot emakume frantziar bat da, 70 urtere bueltan ditu, eta bere senarra Dominique Pelicot atxilotu zuten, topatu zituztelako bideo lazgarri batzuk bere ordenagailuan, eta bideo horietan ikusten zen nola Dominique Pelicotek berak, baina baita 20tik gora gizonek Giselle bortxatzen zuten. Giselle drogatuta zeuen bitartean, hau da, Gisellen senarrak Giselle drogatzen zuen, eta gero gainera gizonak gonbidatzen zituen bere lagunak, ez ezagunak, denetarik, adin tarte handi batekoak, bizilagunak, ondoko herrietakoak, bere emakumea bortxatzera gonbidatzen zituen, eta grabatu egiten zuen gainera, beraz, frogak hortxe daude, eta, bueno, salaketa egon zen, eta baita epaiketa ere, eta Giselle Pelicotek erabaki zuen aurpegia ematea, eta edabidekin hitz egitea, eta ez izkutatzea, eta benetan hor egotea, epaiketan, ikusiz, beste gizon hauek nola pasatzen ziren epaiaren aurretik, nola esaten zuten, batek esan zuen adibidez, nere garunak ez du ezer eginen, nere gorputzak bakarrik. Hori izan zen bere argudietako bat. Beste batek esaten zuen, nola senarraren onespena nuen, pentsatzen nuen, etzela beharrezkoa emaztearena. Ez? Hau da, senarrak onartzen badu, nik bere emaztea bortxatzea, hor onespena dago, ez? Hau, nor da bera, ez? Bere iritzia emateko, ez? Bai. Bueno, eta horrelakoak entzun behar izan ditu Gisellek, oso gogorra izan da, epaiketa oso gogorra izan da prozesu guztia, baina bera hortxe egon da, eta benetan, berak erakutsi digu lotxa aldez aldatu behar dela, eta esaldi horrekin bueltak ibili gara azken hilabeteetan, abenduaren 19 bueltan jakin genuen 20 urteko kartzela zigorra ezarri zidotela Dominique Pelicoti, beste 3 eta 12 urte bitarteko kartzela zigorrak beste gizonezkoei, epaiak ere argi uzten zuen alabaren, Dominique eta Gisellen alabaren aurkako delituak ere egon zirela, ze alabaren argazki batzuk topatu zituzten aitaren ordenagailuan. Tira, izugarria izan da prozesu guztia, baina izugarria benetan Gisellek bere ausardiarekin sortu duen mugimendua eta nola hitz egin dugun guztiok gai honen inguruan, eta gainera uste dut Gisellek aurpegia eman ez balu agian zigorrak beste batzuk izango liratekela. Sortu duela berak aurpegia ematearekin segulako presioa, bai justiziarengan, bai edabidengan, bai politikariengan, eta tira, zalantzari gabe urteko pertsona Giselle Pelicot dela iruditzen zait, merezi duela. Epaiketa bakoitzaren, prozesuaren egun bakoitzaren aurretik emakume asko mugitu dira, bai Avignonera, bertan Giseli ongi etorria ematea eta animoak eta indarrak eskaintzera, eta hori ikustea ere izugarria izan da. Nola Euskal Herritik emakume batzuk joan diren, Espainiatik, Frantziako beste leku batzuetatik, eta espero dut Gisellek sentitu izana
helarazi nahi izan diogun babes horren euneko txiki bat bada ere behintzat sentitu izana, eraz, zalantzarik gabe urteko pertsona, Giselle Pelicot. Donald Trump, ez dut ulertzen, Giselle Pelicot izan da urteko pertsona, zalantzarik gabe, gora Giselle. Aurpegiaren aurrean, eskatzen dietu jukatu zizar galduei. Nire negar malduek ernaldezatela lurra, nire arimarekin elektrizitatea banaiz. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eguneko zein momentutan izango da 0 de enero. Izaroren diskoak 0 de enero izena du eta gaur abenduaren 31 da, bihar urtarriaren bat izango da, beraz, uneren batean 0 de enero egongo gara. Ja, egia, ez nuen hausnarketa hori egin. Akaso izango da azken bide batez matxa jate dituzu? Bai. Bai. Zuk ez? Ez. Eta 12. matxa irensten duzun une hori izango da, akaso? Haian 0 de enero da zuk parranda egin edo ez erabakitzen duzun une hori? Izan liteke. Baina parranda egin edo ezik batzutan erabaki izan dut abenduaren 31 eta beste aina urtarrilaren batean. Horregatik, erabakigunea da 0 de enero. 0 de enero da. Baliteke. Gargabon idatzi egiko dizut. Vale. Ea zer erabakitzen dudan. Abiaduraren aria, baina denak espero dute mireria, eta ni beste egun batez isilik. Denok begira bestearen atarira, zenbat dira, zer etan ari dira, eta zein egin zuk inon, zure kabia zezu aitz guztiak gezu rezkoak dira. Tira, baina oraindik ez da 0 de enero, orain abenduako 31 da, eta esan dugu gure aurkezleen ahotsak entzun nahi genituela, 3 galdera potolo egin dizkiogulako gure buruari, eta helarazin nahi dizkizuegu galdera hauek agian, zuei gaur ere hausnartzeko baliagarriak izango zaizkizuelakoan. Galderak izan dira, zein izan da 2024ko deskurrimendu handiena? Izan daiteke liburu bat, izan daiteke abeslari bat, izan daiteke pertsona bat, izan daiteke errezeta bat, izan daiteke airfryerra, hemen akaitzek aipatu zigun kroketak airfryeran egitea baite deskubrimendu handia izan da aurtengoa. Bueno, hor botatzen dizugu galdera hori, zein izan da zuen 2024ko deskubrimendurik handiena. Beste galdera bat ere bota egenean, eta da, zerk kendu dizu loa 2024 garren urte honetan batzuk. Egiten dute like a pigeon historia. Hori da. Hanka zabal egin da lasai ederrean. Baina, egon dira horrela gai batzuk loa kentzeko modukoak izan direnak. Bai, noski. Eta 3. galdera izan da, zein den bakoitzarentzat urteko hitza. Ze useik ateratzen du urteko hitza, eta hori izaten da urteko hitz ofiziala, eta berriak ere ateratzen du, eta egoten dira horrela urteko hitz ofizialak, baina haian zuretzat urteko hitza izan da aurdunaldia. Lehenengo aldiz aurdun geratu zarelako, edo zuretzat urteko hitza haian izan da hegazkina. 220 hegaldi hartu dituzulako urte honetan zehar. Espero dut ez, ekologiko terrorismo litzateke 220 hegaldi hartza, baina agian hegazkina da zuretzat urteko hitza, beraz, 3 galdera horiek bota dizkigu gure bigarren kafeko aurkezlei,
Erantzun interesgarriak ditugu. Zeinekin hasiko gara? Oianarekin adibidez? Adibidez. Venga, galderaka joango gara. Ea Oianak zer esaten digun, guk ez ditugu entzun ezakigu, beraz, hemen troleoren bat egon balin bada, oraintxe jango dugu, konpatatas esaten den bezala, baino tira, lehenengo galdera, zein da urteko deskubrimendua zuretzat? Nere 2024 urteko deskubrimendu handiena, ezagit handiena den, baino deskubrimenduetako bat, izan da musika mailan Amistad taldea. Amistad esango nuke izan dela seguraskin urte hontan nere soinu banda, eta bi anaiek osatzen duten talde honek, nirekin asko bidaiatu du alde batetik bestera, kontzertu zoragarri bat ere entzuteko aukera eskaini zidan, eta, ezagit izenak horrela oso vibraziona eskaintzen dit, eta lagunekin ere momentua konpartitzeko aukera eman dit, eta, hoxe esango nuke adibidez. Aizu, nik Amistad ez dut ezagutzen, ez dut talde ezagutzen, beraz, entzun dezagun Amistaden Seasons. Where do we go? Go from here. May I lightly want to see another year. Down to the water, down to the deep. Let's start small again and rebuild from here. Ulertzen dut, Oianaren erabakia. Goxoa da, Goxoa da, oso goxoa da. Guazen Mai Gorostiagaren deskubrimenduarekin. 2024ko urtearen nire deskubrimentu handiena liburu bat izan da. Liburu bat Cristian Atanasiu idatzitakoa, Con narices y a lo loco. Da clown liburu teoriko bat, bera jubilatu eginda, eta hainbeste ikasitako eta apunte guzti horiek hartutako hainbeste urtetan Liceu de Barcelonan antzerki irakasle eta clown irakasle izan ezkero, bere jakinduri guztia isladatu du liburu batean, Con narices y a lo loco izan aduna, eta niretzat izugarrizko aurkikuntza. Stronger through the seasons, and as we move from dark to light, darling, love will be our guide. Ez gaitu harritu. Ez, izena gustatu zaite, liburu horren, hori bai. Egun Mai Gorostiaga paiazoa dela afizioz eta ofizioz, eta bere deskubrimenduak clown munduarekin harremana dukitza, ez da harritzeko. Ez, tokatzen zen. Worth the wait, down to the water, down to the deep. Let's grow tall again, we are still here. Should we stay a while and let the days go by? Guazen Gartxotun Sain Letonaren deskubrimenduarekin, ez daukat zalantza izpirik ere musikarekin lotura izango dela bere deskubrimentuak. Baina ez dakit musika oso kontzeptu zabala da, baina ez dakit zer aukeratuko zuen, baina entzun dezagun. Kaixo, Gartxot naiz, eta nire 2024ko deskubrimentu handiena asko izan dira programan, egia esan, musikaren aldetik, baina esango nuke Xabier Badiola izan dela. Arrazoi bastante ditut, bere musika iruditu zait aurten entzun dudan gauzarik originalenetariikoa, bere gaztetasuna ere aipatu nahiko nuke. Deigarria egin zaitelako alako musika egiteko gaitasuna, eta gehien bat beraren proposamenean gustatu zait pixkat iraganerako bidai hori, akaso berari etzaio gustatuko hau esatea, baina badu ez dakit galduta edo pixkat diluituta, baina iraganean gauzak egiteko zegoen modu horren erakustaldi bat bezala iruditu zait bere proposamena, eta bere izatea ere oso tipo osoa izateaz gain, bere estreineko diskoa iruditu zait ez dakit beste esfera batekoa, beste dimentsio batekoa. Gaur egun jendea musika modu batera egitera egongo balitz bezala, eta batean alako harribitxi bat ateratzeko gaitasuna duen pertsona bat. Zaila da hitzez azaltzen, bere musika eta bere gaitasun hau, beraz nire gomendioa bere diskoa entzutea izango ditzake baino bai. Entzun dezagun.
baten barneko lozorro ezean. Iotzonta zelika baso gaztean. Haren erraietatik azuaiz lerdena. Haren birikietatik oiu ozenena. Zaren ondotik dator gaztea, hau bizitzaren legea. Sasi hartua erretzean, azten da larre berdean. Ulertzen dut Kertxotek esaten zuen antzinatasun kontzeptu hori. Bai, esan du, agian Xabirritzaio gustatuko nik hau esatea, baina ez zait iraingarria iruditzen. Ez, eta gutxe horik ere. Da deskriptiboa eta ematen diona, holako goxotasun eta xamurtasuna Xabier Badiolaren lanari, beraz. Bueno, entzuten ari garen hau, bizitzaren legea da, Xabier Badiolarena, Kertxotek hala proposatuta. Batzuen onerako askoren kaltea. Tira eta azkeneko asteetan ez dugu gurekin izan Jun Erromatet. Gogoratu gara, ez egin dugu berarekin, Pixko bat adarra pixka dere jodio, dena esaten hasita. Bai, bueno, apur bat. Uste dut, entzulei kontatu diezaio. Jun Erromateti belauneko ebakuntza bat egin diote, eta orduan, ezin du, lanera etorri eta deskantzatzen ari da, aurrekoan esan zidan aspertuta zegoela. Naiz harritzen. Durangon egon ginen, berarekin, Durangora joan zen, Durangoko azokara, antxikusi genuen, oraindik ere ebakuntza egin eta aste gutxira, oraindik ere gurpildun aulkian, hanka horrela gora jarrita, eta bai, gogaikarria behar du izan ez, aurrera egin eta oraindik ere hasiera batean behintzat, rekuperazio prozesu horretan urratsak ematea belauneko ebakuntza bat eta gero, oso ondo, kosta egiten da, gero ja hasiko da, rehabilitazio ariketak, dena delakoarekin, eta laster batean martxan izango da, baina bai, lasai, pausuz pausu. Gogorra behar du hasiera honek. Baina berari ere galdetu diogu zein izan den bere urteko deskubripendua, beraz, hementxe da. Nik 2024an deskubritu dudan zerbait, agian ez da objektu bat edo pertsona bat izan, gehiago izan da nire buruan eman den aldaketa bat eta aurten deskubritu dudana edo hobekuntza bat izan daitekeena eta izan da, duela urte pare bat agian holtza batera igoko banintz jendaurrean hitz egitera enintzateke lasai igoko edo agian ez nintzateke guztiz ondo azalduko, ez nuke ondo ahoskatuko eta 2024ko martxon nire burua ikusi nuen behartuta horrelako egoera bati aurre egitera. Holtza batera igo behar izan nintzen eta jendetza zegoen ere aurrean. Eta konturatu nintzen, azken urte hauetan irratian lan egiteak eman dizkidala hainbat ezaugarri edo erramienta horri aurre egiteko. Eta nire ustez 2024ko nire deskubrimendu handiena hori izan da. Nire buruan eman den aldaketa hori eta oso. Ez dago deskubrimendu ederra horik. Ez. Zuk zure gaitasuna onartzea eta aldaketat ikusta zuregan, aldaketa positibo bat, eta aitortzea zure buruari, aizu gai zarela hainbat gauza egiteko. Bai, zalantzari gabe eta horrelakoak askotan gertatzen dira, egoerari aurre egin behar diozunean, ezinbestean tokatzen zaizunean, egiten duzu eta esaten duzu, gai naiz? Lortu dut, egin dut, eta ez da hain zaila izan, beraz. Romatet hori esperientzia da baita ere, eta esperientzia adinarekin batera da, beraz. Ez dugu ezer esan nahi, baina hor txusten dugu. She won't let me go. She won't let me go now. She won't let me go. She won't let me go now. Tira eta nola ez, Inigo Asensio Elurbide saio honen gidari den horri ere galdetu diogu. Zein izan den bere urteko deskurrimendua.
Ausartzen zara? Saiatzea, asmatzen... Ez. Delako Inigo oso pertsona eklektikoa eta bai, edo zer gauza ipa dezakelako. Gauza bakarra nola egiten duen, uste dut 30 hitz bota eta ez genukela asmatuko. Tira ba, hauxe da Inigo Asensioren 2024ko deskubrimendua. Berak audio honi deitu dio 2024ko artista edo. Nik badakit goiurik nolabait akatu egin nahiko nahuela edo pentsatuko duela hau ez dela eskatzen ari zena, baina esango nuke nire 2024ko deskubrimendua horreko mende erdiko disko bat izan dela. Ez dakit duela gutxi deskubrituz ezagutuko nuen, baina Miles Davisen Kind of Blue entzuten jarri eta de repente beste leku batzuetara eraman nindun, 1949ko disko batetaz ari gara, eta bertan John Coltraneekin batera ari da, Paul Chambers kontrabajistarekin, Cannonball Adderley eta Bill Evans bera pianoan, ez dakit baterian norari zen orain. Baina, izan da pixkat nolabaiteko ez dakit, holako humiltasun zaplastekoa, ez? Naiz ni jazz musikan aditua, naiz jazz maitale amorratu bat, baina eta disko hori noiz baita entzungo nuen, baina pixkat igual Miles beti izan dut ez dakit, beboparen eta nota askoren eta girorretan, eta egia esan Kind of Blue honetan bera eta Coltrane asko gustatu zaizkit. Eta bai horrek eman ditalako buelta asko emateko beharra, ez? Hor nabil, viniloa erosten dudan Mexikoti bueltan. Baina, bai, esango nuke nire 2024ko deskubrimendua hor dagoela, ez? Kind of Blue horretan, kolore oso edarrak dituen disko horretan, esango nuke malenkonia ere Darion disko bat dela, eta naiz eta hor badauden, ez? Momentu pixka bat kargatuagoak orokorrean ez teginik espazio asko hartzen dio diskoari, uste dut orokorrean espazio hori badagoela, bai. Eta bai, esango nuke hauxe dela, nire 2024ko deskubrimendua 59. urteko disko bat, eta uste dut aski ezaguna den trompetista bat, Miles Davis, eta bere... Kosta zaio Inigori diskoa deskubritzea. Bai? Bueno, berak ere aipatzen zuen, noiz baitez entzuna izango zuela, baina 2024ko deskubrimendu bat eskatu, eta 1950ko disko bat pixka bat egin du aurkeztea. He venido a hablar de mi libro. Bai, berak... Bere terrenoa eraman du, zuen nahi duzuna galdetu, nik nahi duen erantzun. Hori da. Baina orain badakizu zein dagokion erantzutea, ezta? Zuri, ezta? Zuri! Nik oso garbi dauko, eta zer den ere aurtengo deskubrimendoa. Bueno, erraz, bota orduan. Lanzaroteko irla. Ara, begira. Lehenengo aldiz izan naiz aurten, oporretan, eta sekulako deskurrimendua iruditu zait, ala da, jendeak esan azidan, gustatuko zaizu, edo etzaizu gustatuko. Ez zaitu erdibidean utziko, ze paisaia berezia da, oso sumendi giroa, oso volkanikoa da guztia, eta esan zidaten jendeari gustatzen zaio, edo ez zaio gustatzen. Gero, banuen beldur puntu bat, oso masifikatua, osan edut jende asko ibiltzen zer, eta ez dakiz zer, baina itxuraz urte bolara, urte garain nahiko honean joan nintzen, iraila maiera, urri hasiera buelta horretan joan nintzen, eta zebilen jendea, noski, han beti dabil jendea, baina lekuak bisitatzeko eta etzen inolako arazorik izan, eta nire deskubrimendua zalantzari gabe, Lanzaroteko irla hori izan da, ze asko gustatu zait bai, paisajistikoki nola dagoen, bakarri joan nintzen, eta bakarrik astebetetxo bat pasatzeko leku ederra da, ze nahi duzunean bakarrik ibili zaitezke, nahi duzunean jendea dagoen ere muetan ibili zaitezke, jendearekin harremanak ere egin ditzakezu, denerako aukera ematen du, eta horixe, nire deskubrimendua, Lanzaroteko irla.
nik ere elkarbanatuko dut, nire deskubrimendua. Zidazu galdera egiten uzten didazu. Bai. Goiuri Ezeizaran, zein da 2024 urteko zure deskubrimendua? Ba, nire deskubrimendua tamalez, da, jendeak arrazoi zuela. Bai. Jendeak Instagramen eta, edo, bueno, aurrez aurre, kontatu. Esaten duenean, estresatuta balin bazaude, kirola egiteko. Eta hobeto sentituko zarela. Edo zakupatata bat bezala sentitzen balin bazara, horrela usteltzen ari zarela, kirola egiteko. Eta perxamar sentitzen balin bazara, eta ez duzu polikiroldegira joateko gogorik edo korrika egiteko gogorik, baina hala ere egiten duzu, gero hobeto sentituko zara. Hori entzuna nuenik. Ez nien sinisten. Eta nire 2024ko deskubrimendua izan da. Baietz. Egia dela. Bai. Egia dela. Enaiz bihurtuko ni hemen kirolaren jarraitzaile sutsua, edo defendatzaile sutsua, nik eduki dut nire trauma txikia eskola kirolarekin, adibidez, eta orduan, uste dut oraindik arlo horretan lan asko dagoela egiteko eta bai lodifobiatik eta baita gaitasun maila desberdinetatik lantzeko modukoa dela, baina nire 2024ko deskurrimendua da baietz, antxietatea sentitu izan dudanean, estresatuta sentitu nahi zenean, nire gorputza zeharo nekatuta sentitu izan dudanean edo aspertuta edo gogori gabe ona izenean, gero kirola egin oso tarte txikiz balin bada ere. Ez dago crossfitean ordu eta eritu da, paseotxo batek balio du, Bai, eta gero benetan sentitzen zarela esna, bizirik, indartxu, bai, zientziak azalpena du honetako, eta endorfinak direla, eta ez direla, baina bigaranik enua sinisten julen. Gorputzari kontra egin bertzai, Goiuri. Askotan, menos es más, esaten dena. Nire deskubrimendua da, gezur hori egia zela. Bigarren galdera izan da ea zerk kendu dizun loa aurten, eta kontrako bidea egingo dugu, hau da lehenengo galderan Inigo izan da entzun dugun azkena, eta orain, lehenengoa izango da. Ea zerk kendu dion loa Inigori. Eta esango nuke, akaso loa kendu didana, nolabait zentzu figuratiboan, eta onerako edo txarrerako antxitateak ez dit loa kentzen, literalki, lo egiten dut. Baina bai izan da pixkat 2024 ontako buruko mina ez, gertuko pertsona baten gaixotasuna, ezin gehiegi lagundua, eta hor kateatuta ez. Eta bai, kaso egoera hori bera, beste egoera batzuk, dena pixkan ahastuta. Pandemia osteko urte hauetan gauza asko gertatu dira, zoritxarrez, eta bai, izan da urte bat antxietate desente bizi izan dudan, eta esango nuke nolabait loak kendu ezpadit ere, buruko minik handiena urten antxietatea bera izan dela, eta hor askotan irratxa jonetan barre egiten didazue asko ipatzen duelako, baina pirauan aritze hori ere izan da nolabait terapiarako biderik onena. Itxasuan orduak egitea, ez da egit, oriotik Hondarribiara edo Getxotik, edo Elantxobetik Debara, edo horrelako zeharkaldi egiten, edo Ibaira joanetan orduak egitea izan errobin, antxe Baxen Aparrotik Lapurdira bidean, edo Murillo de Gallegon, edo horrelako gauzek eman didate pake handia. Eta uste dut, badela zerbait ez topatzea zerk ematen dizun pakea, zerk geisten dizun pixkat lurrera. Euki dut egia esan nahikoa jende inguruan, guztia zitze egiteko, eta hori izan da akaso terapiatik gertuen egon dena ere. Eta nolabait bai 2024a ari da amaitzen dena zertxobait ordenatuago, edo dena zertxobait sendatuago, eta
bueno, 2025 ere baden pixkate urte lasaiagoa zentzu horietan guztietan. Soberan dugu Tira, barre egiten diogu guk Piraua aipatzen duenean, baina ez dugulako onartzen inogoren terapia modua Piraua izatea, hori onartzen dugu, eta gainera posten gara topatu duelako afizio hori eta osasun mentalerako ere lagungarri zaiolako. Barre egiten dugu, batean tortzen delako ona, esan ez azken goizu batean, orain txero dut Piraua bat, edo hurrengo gunean tortzen da eta pala bat erostekotan nago, eta horrengoan erosi dut? Erosi dut, eta bere afizionek, grazia apur bat egiten digo. Adarra ere jotzen digu apur bat, baliatzen dugu egoera eta adarra pixka jotzen digu, baina maitasunetik. Ezakit behar bezain beste merezi degun adorea falta zaigu. Esan ezin entzuten ari gara eta esan ezinen jarraitzaile sutsua da June, beraz, entzun ezagun Junek zer dion? 2024an hainbat gauzek kendu didatela loa esango nuke. Dene gertatzen zaigun bezala ez, urte oso batean zehar gauza ezberdin edo ezberdin asko gertatzen zaizkigulako eta hori aurre egiten jakin behar diegulako. Eta, horien adibide izan daitezke, festetan neska gazte izanik puntu morearen erreferenteetako bat izatea, eta beraz erasoei erantzun bat ematen jakin behar izatea, eta horrekin, aurrera nola egin jakitea bada loa kendu didan zerbait, noski, lana tarteko ere izan dela momentu batzuetan lo egiten utzi ez didan beste gai bat, eta, berriena esango nukena bai izan dela, ebakuntza baten zain dengoenean, anestesista batek ez dakit bere lana ondo ez egitea izan den, edo zer izan, baina, niri esatea ebakuntzan zehar esna egongo nintzela, banekienean izugarrizko ebakuntza handia izan zitekeela, edo gauza asko entzun itzakela, eta aste oso bateko loa kendu zidan, beraz gai ezberdinak izan ditut loa kendu didatenak aurtengo. Koitxagoa gure June. Bai. Baina izu, aldi berean, ederra da ez, horrela jendeak hemen, aprobetxatzea mantzaion unea edo aukera hau, barrua gustutzeko, eta izu gauzak horrela dira, hemen askotan jiji jaja aritzen gara, baina gure pertsona gara, eta egun batzutan ondo gaude, beste batzutan ez gaude hain ondo, eta egoera hori guztiak kudeatzen jakin beraz, hemen gutxina espero duzunen etortzen dira belarrondokoak. Eta txalotzeko modukoa Junek gune morean egin duen lanaz, festak iristen direnean, izan inauteriak, izan herriko festak, udarako jaialdiak, edukitzen ditugu hainbat herritan behintzat ohikoagoak dira gune moreak, puntu moreak, erasoren bat gertatzen denean, erreferentziazko leku bat edukitzeko eta joan alizateko, babes bila, hitz egitera, salatzera, laguntza bila, arreta bila, eta dira, gure jaien ekosistemaren parte bilakatu dira, baina hor egon egin behar da. Eta existitzen dira lanean dagoelako hor jende, eta mendik txalotzekoa. Junek gune morean egindako lana. June. Ostorizko erreka bat, begiak atu dizkizu lambroak, da hortzurietan sagar gorriak, bihotzak ere lorategian, izotza ez den urdin bat, begiak argitu dizkizu lambroak, zuaitzak bezain soil, atamarrak basa. Ikusten
Calm and bigarren kafea. Gabeko brida hau norena da, zeri egin aurre, nori eman bizkarra, atzera ez begiratu, gaindi ezazulanga. Zigorrari, Goixo ari gara musika entzuten, egin dugu geldialitxo musika entzuteko, baina jarraitu egin behar dugu, interesgarria izaten ari da, Hau, beraz, ari gara, gure bigarren kafeko entzule kutxunei galdezka ea zerk kendu dien loa, 2024 honetan Inigo Kantxetatea ipatu digu, Junek ebakuntza, Gune Morea, urteko hainbat gora bera, eta bagoaz Gartxotun Zain Letonaren kezka horiek ezagutzera, zer kontatzen digun? Loa kendu inguruan egia esan egoera triste eta injusto asko biltzen gaituzte. Baina esango nuke gertuko zerbait badela bizi naizen hiriaren turistifikazioa, beste behin. Urte honetan ere batez ere udaran loa kendu dit, pentsarazi ze giza arte eredu eraikitzen ari garen, jasangarria ez den gizarte eredua, zeina hirian askoz gehiago notatzen den, eta benetan jasangaitza egin zaite udara hau, bai jende kantitatearengatik, irekitzen ari diren denda eta negozioen tankeragatik, eta pixka bat arnasgune baten guztiz kontrakoa bihurtzen ari den bizileku horrengatik, eta horrexek kendu dit loa. Goxoenen baratzean Nere iria ipatu dut, ez dakit esan duen ze hiri den, Donostia esango du, ari zen, eta egia esan ulertzeko modukoa Donostian jai eta Donostian bizi den pertsona batek, gazte batek pentsatzea, Donostiaren turistifikazioak kezka sortzen duela, eta loak entzen dizula. Bai, eta hildo honetatik jarraituz ez, Donostia, Kartxoetek esan duen bezala, zertan ari den bihurtzen, lehengoan entzun nuen iragarki bat, esaten zuen Eusko Jaurlaritzaren zen, eta janaria, ez dakizen bat, pertsonako urtean, ez dakizen bat janari botatzen dugula zakarretara, eta hori ez dela posible, eta hori aldatu egin behar dela, eta pentsatu nuen, Donostian badakigu, ze alderdi dagoen alkatetzan, eta badakigu, Donostiako aldezarreko tabernetako pintxo amaigabez osaturiko barra horietako pintxoekin zer gertatzen den egunaren amaieran, eta esan nuen, begira, akaso etxeti bertatik hasi zaitezkete, ez? Neurriak hartu, eta hiria zertan bihurtzen ari denaren aurrean, hainbat neurri hartu, eta osnarketa bat egin, baina pentsatu nuen, hauek lekzioak ematen, eta gero, beraiek agintzen duten lekuetan, horrelako gauzak ari dira gertatzen. Zaldi emozionalak gara, Ea Mai Gorostiagak zer kontatu digun? 2024 urteak kendu indit maistra bat, erreferente bat, antzerki gintzan, pertsona bezala, eta nik
asko maite nuena eta maite dudala eta maitako dudala betiko. Ana Perez erreferente handia, maistra antzerkigile, antzerkizale, eta batez ere bastakit. Sorgin bat berarekin asko ikasi dugula, eta nire ustez inoiz ez dugu emango, merezi duela Euskal Eszenan. Urtu zaldi berean. Bueno, Mai Gorostiagak ez digo esan loa zerk kendu dion, esan digu 2024ak zer kendu dion, eta egun hauek ere izaten dira horretarako, ez da. Aulki hutsen kontzeptua behin baina gehiagotan aipatu dugu, baina nabarmenagoa da gabonetan, edo festa egun hauetan. 2024an lehen aipatu dugu, Martina izena zuela Euskal Herrian jaiotako lehenengo neskatoak, baina jaiotzak baina heriotzak ere izan ditugu, batzuk gertukoak, bestak ezain beste, etxekoak, lagunak, famatuak. Bueno, hori ere omenalditxoa egiteko unea ere izan daiteke gabon edo oporraldi tarte hau, eta horretarako baliatu du Mai Gorostiak, beraz, ez dakigu loa zehazki zerk kentzen dion, baina 2024ak zer kendu dion, bai. Esan digu. Gara zigorrari zigorka. Eta ea Oianari loa zerk kentzen dion. Lo ondo itenet, eta agia da, bueno, ez dudala, arazorik izaten baino loak kendu didan zerbait aipatzekotan aipatuko nuke seguraski eskuin muturrak izan duen igoera mundu mailan edo izaten ari den igoera hori, eta entzuten diren bulo, komentario, gogor eta horrelakoek oso urduri jartzen haute eta asko sutzen haute. Eta uste dut horrek eragiten duela munduan gero dauden egoera askotan, Palestinako egoerak ere bereziki kezkatzen hau, eta azkenean bertan dagoen gobernuaren izaera ere oso muturrekoa izan da, lotu egingo nituzke kaso. Kantatu, kantatu, kantatu idazu berriz. Begiranik ere kontatuko dizuet, loa zerk kentzen didan, eta oraintxe egingo dut, ze Oianak aipatutakoarekin oso bat dator, niri aurten loa kendu dit indarkeria matxistaren negazionismoak. Pentsatzen nuen ezinela puntu honetan egongo 2024an. Hau da, indarkeria matxistaren aurka lan egin nahi duten pertsonak egongo zirela, eta horren aurka lan egin nahi ez dutenak ere egongo zirela, matxismoa arazo bezala ikusten dutenak egongo zirela, eta beste batzuk matxistak berak privilegioak galdu nahi ez dituztenak, horiek ere egongo zirela. Hori pentsatzen nuen, ez nuen pentsatzen zalantzan jarriko genuenik existitzen dela matxismoa. Gero matxismoaren existentzia horrekin zer egin, hor banekien batzuk alde batera eta beste batera egingo zutela, baino matxismoa existitzen dela zalantzan jartzeak, hori ikusi dut aurten asko, sareetan, aipatu izan dugu hemen Manosfera, eta mutil gazteengan edatzen ari diren eduki sortzaile ultraeskuindar eta matxistak, ze uste dut eskutik doazela, ultraeskuinaren gorakada eta matxismaren negazionismoa, eta horrek loa kendu dit, aipatu izan dugu hemen Kristina Faiarasek berak ere aipatzen zuela, neskatoak geroz eta feministagoak direla, eta mutikoak geroz eta kontserbadoreagoak, eta hor sekulako lana dugula egiteko, ez guk soilik, ez emakumeok, gizonek ere bai, ze uste dut amonek eta amek erakutsi dietela beraien alabei zer ezin duten onartu, baina aitonek eta aitek ez dietela erakutsi beraien semei zer ezin duten egin. Beraz, horrek kendu dit loa, beste gauza askoren artean, ze uste dut lo ordutan 2024 nere bizitzan galtzaile izan dela. Lo gutxien egin duzun urtea da. Lo gutxien egin dudan urtea izan da zalantzari gabe, haien izan da
baita ardura profesionalengatik, baita izan da bihotz kontuetan hartutako ezusteko batzuengatik, batzuk onak bestak txarrak, eta bueno, hainbat kezka direla medio, lo gutxi egin dut aurten, beraz, bueno, horixe, baina nabarmentzeko eta azpimarratzekoa matxismoaren negazionismoa. Eta Julen zuk? Nire badakizu zer kentzen didan loa. Venga, bota. Nire herriko kale garbitzaileako izoko zazpitan sopladorarekin etxazpiti pasatzen denean. Horrek entzen di loa niriko, Juri. Hori batetik. Garrantzitsua. Badakizu zer gertatu esan diozu zerbait, noiz ait? Ez, kontua da, erosi dute duela gutxi kale garbitzeko makina elektriko bat, eta jarritzen dute sopladora, elektrikoak ez diren sopladorekin. Orduan esaten duzu, a ber, oso ondo, hemen diru laguntzak egongo ziren makina hori erosteko, eta oso eco-friendly eta efizientzia energetikoa, eta nahi duzun guztia, baina makina isili pasa. Eta makinarekin batera, beste langile bat, sopladora batekin, esaten duzu, a ber, behin hasita, behin diru kopuroietan sartuta beste eurotxo batzu gastatu eta erosi sopladora elektrikoa, ni langileen kontra ez daukatez oso ondo eramaten ez beraiekin, baina esaten duzu, behin inbertsio horretan hasita, esaten du sopladora elektrikoa aldin badaukazu, makina elektrikoa zer ostea ulertu dezaket, baina makina elektrikoa erosita, sopladora arruntekin jarraitzea, hori da, humoretik loak entzen didana. Behar genuen humore pixka bat. Pixka bat, intenso da, urteko azken egun hau. Ni loak entzen didana edo aurten loak endu izan didana da, iraganeko akatsak ez errepikatu nahi izatea. Wow. Esate baterako. Noiz uste diaz ere, Dona Pellan izekin ere noiz komentatu genuela, sentitzen nuela urte bolada batzutan, lanez eta lepo ibiltzen garen garaian eta ez dudala asmatzen frenua jartzen. Ez dudala esaten momentu batean bale eta gelditu. Eta horrek eramaten naula, gune baten egoera gain hartzen didala, eta horrelakoetan gertatzen dena ez, zu ez zaude ondo, baina jarraitu nahi duzu zurrunbilo horretan uste duzu ondo zaudela, baina ez zaude ondo, eta horrelakoetan ordaintzen duzu gertuen dituzunekin, gutxina merezi dutenekin, eta errurik ez daukatenekin. Eta nire buruari jarrian nion erronka bat aurtengo urterako, horretan hori etzela errepikatuko. Une batean geratu garroan, geratu egingo nitzela, eta uste dut neurri batean, bada ere, lortu dudala, ez naiz iazko mailara iritsi, une batean, uste dut ekidin ezina dela baita ere ez, une bolara batean sentitzea pixka bat egoera gain hartu dizula, baina uste dut iazko mailara naizela iritsi, eta une batean, ikusten nuenean, nolabait ere lapikoa betetzen ari zela esaten nion ere buruari. Kontuz, eta orduan izan ditut, loa galara ez idaten bolara, esan ez bezala, eta iaz bezala maitzen baduk, baina zorionez, uste dut apurua bada ere neurria hartu dio dela, eta aurrengo urteko erronka izango dela, aurten apur bat izan dena, aurrengo urtean pixka bat gehiago izatea. Asko gustatu zeintzura ausnarketa Julen. Ederki. Tira, eta azkeneko galdera entzulei ez aurkezlei bota dioguna, entzulei baita ere, norbaitek idatzi nahi balin badu txatean, WhatsAppez edo gutun baten bidez bidali nahi badigu berarentzat bere erantzun sorta, gu paspazik. Baina hirugarren galdera izan da urteko hitza zein izan ote den zuentzat, eta hauxe da, Oianak aukeratu duena. Urteko hitza normalan izaten da, edo jendeak esaten du urtean zehar sortu den hitz berri bat, edo asko errepikatu dena. Egia esan eta bururatzen, beraz, botako dizut, niretzat garrantzitsua izan den hitz bat urte honetan. Eta izango da, antzerkia. Beti da garrantzitsua, baina urten segurazki gehiago, antzezlan berri bat estrenatzeko aukera izan dudalako, beste antzerki obra edo pertsonaia bati agurre esango dio dalako betirako, eta aldi berian beste bat sortzeko aukera daukadalako urtarrilerako. Nik ikusi dut Oskarrarentzat. Hori da Oianak aipatzen duen antzezlanetako bat, eta udaran estrenatu zenean, Donostiako aste nagusien, ikusteko aukera izan nuen, eta ez dakizu, gure Oiana ze izar handi bezala agertzen den estrenatu. Bai, Bai.
Izar bada. Izar bada. Izar bada. Eta pagoaz, erantzun gehiagorekin. Eta urte honetako hitza, zalentzari gabe, espazioa. Espazioa bere zentzu guztiekin, Tartea, utxune, unibertsoa, lekua, espazio goxo bat, espazio anitz bat, espazio zabal bat. Zalantzari gabe, urteko hitza, espazioa. Izan ere, Maigorostiagak Intujai konpainiarekin, Intujai espazioa irigidu Tolosan bertan, antzerki txikiak egiteko espazioa, tipuina kontatzeko espazio bat, sormenerako espazio bat, eta ulertzen dugu, hainbeste jabetez buru belarri horretan lanean aritu ostean, berarentzako 2024ko hitza espazioa izatea. Biba zu mai, biba sortzaileak, eta biba gure kaleak bizirik mantentzen dituzen pertsonak. Kontatu ez dakinari, soineko beltza, begiak argi, frente egiten datorrenari. Enborretan dago, bizitza aizkorak. Eta gartxoetentzat, zein izan ote da hitza? Hitzen zale amorratua naizelarik, ez nuke jakingo esaten aurtengo niretzako hitza zein den. Akaso bigarren kafeari eta bertan egiten dugun saio ederrari omenaldi txiki bat eginez, esango nuke beste behin aurten ere sonikoa hitza dela nire hitz gustokoena. Bertan jasotzen ditugun talde eta bakarlari askori egin dizkiogulako elkarrizketak eta beste behin plazerra izan delako hauen munduak ezagutzea, hauen sorkuntza ezagutzea eta partekatzea eta beste behin ere bidaia soniko ezin hobea izan delako bigarren kafea, beraz, hori zen ere autu. Bidaia sonikoa izan gara, Julen? Bai, ederra da, horrela hori entzutea. Bai, badakizue gartxotek elkarrizketa akustikoetan galdera luzeak egiten dituela eta galdera horietan beti soniko hitza agertzen dela. Hala beharrez, eraz guretzako ere soniko zalantzari gabe urteko hitzetako bat izan da. Enborretan dago, bizitza aizkorak ezain zorroz. Ea bainogok zer dioen. Eta 2024ko nere hitza esango nuke oso garbi eta gehiegi pentsatu gabe, batez ere azken kolpe honetan, azken urtearen zatian iritsi delako dela errinozerontea, edo errinozeroa. Gertatu da ez, Postal kolekzionistak nire proiektu musikalarekin diskoari alaxe ditu diogula, hor badago Bagmango badiren askotan irratian aipatu dudan Fazle Cardagan edo Rhino Season pelikularen metafora visual hori referentzia, eta azkenean diskoari azala eta iruditeri eman dio, ez, baita kamisetei eta geroztik errinozeronteak kolpatu diot nik abestian eta kamiseta horren diseinuan, errinozeronteak jarraitzen gaitu. Pentsa abesti horretan diot errinozeronteak kolpatu gaituela, baina gero estribiloan Casablancan bezala beti geratuko zaigula Paris, eta Maigorostiaga lankideak helarazi zidan abesti entzun eta segituen argazki bat mende hasierakoan non Parisen errinozero bat zegoen Eiffel Dorrearen ondoan, oraindik Parisen dago errinozero hori, beste leku batera desplazatu zuten, baina nahiko ez ustean harrapatu ninduen, enuen horren berri, eta horrelako nazioarteko erakusketa bat baliatuta, eta halako instalazio bat egin zuten animali ezberdinekin, eta errinozero erraldoi bat zegoen hor. Gerora bagertatu zen, Gladiator pelikulan errinozeronteare agertu dela, nonbait garai batean Ridley Scottek nahi zuen erabilita etzen posible izan, eta orain egin dute, Gladiator bin. Duela egun batzuk, Mexikoko aeroportura heltzean ikusi nuen antxe errinozero oso eder bat, Mentxaka izeneko artista, jatorriz euskalduna behar duen, artista batek egindako errinozeronte, olako instalazio artistiko bat ere,
nire lagun Aldoren etxera iritsi eta bere gurasoen etxean errinozero bat zai. Ikusi dut Beñat Sarasolak ere euskeratu duela egun gutxi errinozeroa izeneko liburua, ez dakit, bai, badatorre animali hau jarraitzen eta egia esan, nahiko sorpresak harri dizkigu, eta uste dut niretzat hitza hori dela, enuela hainbeste aldiz erabili, akaso bizitza guztian zehar, 2024ko amaiera honetan bezain beste, errinozerontea hitza. Igandeak ez ditugu maite, aukeratu ez dugun bakardadean, kobadiren pelikulan nola. Zure jarraitzen zaitu, errinozeroak Julen? Ni Inigo jarraitzen hau, eta uste dut gauza bera dela, eskasi horretan Inigo edo errinozeronteak, baina bai, guk ere izan dugu. Disko honetan parte hartzeko aukera, eta bai. Jarraitu ez dakit, baina kolpatzen ez gaituen bitartean, ni konforme, Enuke errinozeronte baten kolpe hartu nahi. Eta uste dut, Juneren hitza ez dugula entzun, beraz, entzun dezagon. 2024an hainbat gauzek kendu didatela loa esango nuke. Loarekin ari naiz ni, etxoin, Junek esan dit dena hankazkora bidali didala beraz, ea hau gote den. Nik 2024an deskubritu duan zer. Ez, hiru aukera ziren, hau behar du, hau bai ala bai. Niretzat urteko hitza izan daitekeena, bada manifestatu edo manifestatzea. Ez, ohikoa ditugun manifestazio horietatik pentsatuta, gehiago, gazten artean behintzat asko entzun dudalako aurten, zuk hau nahi baldin baduzu manifestatu ezazu. Goazen taula bat egitera, aurtengo zure helburuekin eta manifestatuko dugu horrela zer lortu nahi dugun. Orduan pixka bat hortik ikusten dut gehiago, gazten artean asko entzun dudalako, eta nik uste ere lagun artean erabili izan dudalako, ea hurrengo partida irabazten dugun, eta zuk manifestatu. Orduan nik urteko hitz bezala ere erabiliko nuke manifestatzea. Eta Julen zuretzat? Komunitatea. Ze polilla. Komunitatea, esango dut, ze sentitzen naiz, hainbat komunitateetako parte edo kide, aurten, pixka bat aurten kokatze aldera, uste dut aipatu izan dudala, gure kuadrilan edo laguntaldean, jada, aginen ere aurrera goaz, eta gehientsuenak badaude, umeekin eta plan horretan, eta, aldian bit, beraiekin asteburuan edo kalera atera, eta, ez dakit, pixka bat lekuzkanpo sentitzen naiz, hainbat momentutan, eta badaude kuadrilan bizpairu, horrela umerrik eta ez daukagunak, eta herriko beste taldetxo batekin elkartu, eta ez dut esago kuadrila berri bat sortu dugunik, baina askotan elkarrekin ibiltzen gara, guztiz naturala den zerbait da, eta hoiek aipatzen ditut, aurtengo kontua izan delako, ez aurten hasi garelako, lehendik ere elkar ezagutu, baina akaso konfiantza gehiago egin, eta gehiago elkarrekin ibili, eta sentitu naiz ez, komunitate horren parte, eta uste dut, esan dizut, hainbat komunitateetako kidere sentitzen naizela, eta denetan, esto sentitzen naiz, bai esan duan laguntalde horretan, baitan ere betiko kuadrilan ere, baita hemen ere, bigarren kafeko komunitatean, babestu da sentitzen naiz, baita, esate baterako musikaren alorrean, bai postal kolekzionistak taldean, edo esan ezin taldean ere, eta uste dut, badela ez, gero eta individualistagoa bihurtzen ari den gizarte honetan, nik nerea egin eta bestena bosta jola, eta fake newsak eta ere badira, eta gero eta, ez dakit, ez egon kortasun handiagoa, jendea urduriagoa, sarreago, eta uste dut zortea dela eta privilegioa dela komunitate bateko kide sentitualizatea garai hauetan, eta horretarako suertea badudanez, horixe, nire aurtengo hitza, komunitatea. Oso ederra, Julen. Bueno, poste naiz. Gustatu bat zeizu.
batzuetan oarkabe nostalgiaren beso gozotan galtzen Nik ezin ditut bi hitz esan. Bai, noski. Bale, ze... Gaur hemen bio gaude, ezta? Bai. Biok hartzen ditu erabakiak, beraz, bi edo nahi dituzunak esan. Ondo, niretzako 2024 honetako lehenengo hitza ilusioa izan da. Ilusioa gauza askorekiko, baina uste dut ilusioa sentitzen duzunean, gauza gutxi alderatu daitezkela ilusioarekin. Hau da, agian da proiektu batekin, ez? Agian egin duzu, gero hitz egingo dugu, baina agian egin duzu podcast bat, fikziozko podcast bat. Agian egin duzu. Agian, eta ilusioa egiten dizu podcast hori lehenengo aldiz, ondokoari erakusteak, edo argitaratzeak, eta orduan jendeak entzun ahal izateak, eta une horretan sentitzen duzun ez dakit tripan, esaten dute hori antxitatea dala, baina hola, tximeletak sentitzen dituzunean sabelean, ilusioaren gatik balin bada behintzat, hori oso sentimendu ederra iruditzen zait, eta batzuetan etortzen da nahi gabe etxean zaudela gaueko 10etan, batean egiten duzula, bihar argitaratuko da nire liburua, eta horrelako gorputzak dardar egiten duenean ilusioaren gatik, hori izugarria iruditzen zait. Ilusio izan daiteke pertsona batekiko, harreman berri batekiko, eta hori ere ederra da, bereziki noizbait sentitu baduzu ilusioa zuzula berreskuratuko, zure bizitzan, agian, dolu fase batetik pasa zara, harreman bat bukatu da, dibortziatu zara, alargundu zara, eta orduan pentsatzen duzu berriro ez duzula harreman romantikoak sortzen duen ilusio hori sentituko, eta sentitzen duzu. Noski. Ze hori ere esan nahi dioten zulari, dena pasatzen da. Bai. Eta sentitu dezakezu, berriro ilusio hori beraz, iristen denean une hori, eta konturatzen zarenean ilusio hori daukazula, eta baimentzen diozunean zure buruari ilusio hori sentitzea. Ze hori ere prozesu bada. Zuk sentitu dezakezu, agian sentitzen duzu ez duzula merezi harreman bat, ez duzula merezi maitatua izatea, edo agian sentitzen duzu merezi duzula, baina beldurra ematen dizu berriro gaizki sentitzeak edo bihotzeko mina sufritzeak, eta orduan ez diozu zure buruari baimentzen ilusio hori euneko unean bizitzea. Eta egoten da hor aldaketa bat, eta iristen da momentu bat, eta guzten diozu eta albidetzen diozu zure buruari, ilusioak ardezan zure gorputza, eta hori ederra da baita ere. Bai, bada bizirik zaudena sentitzea bezala, esatetan mina ematen dizunak bizirik zaudela sentiarazten zaituela, ilusiozuk esan duzun, horrek ere, bada ez, bizirik zaudena bizirik zaudela erakusten dizun adierazle edo zerbait. Bai, zalantzarik gabe. Polita. Jakin nahi nuke zerkirentzten gaituen argiak pizten ditugun arren. Gau ilunetan nola itotzen garen urik gabeko. Baina badago beste hitz bat. Urteko hitza dela zalantzari gabe, eta hitz hori da labankada. Begira ze bitxia, ez genuen pentsatzen duela urte batzuk norbaitek labankada hitza esan eta zuk esatea. Ez beti labankada da. Labankada bat, edo edo odola, edo zauria, edo dana dalako, baina kasu honetan ez, labankada podcast bada. Misteriozko podcast bat, fikziozko podcast bat, eta niretzat urteko hitz horietako bada, ze aurten labankada podcastaren 2. denboraldia estreinatu dugu, iaren hasieran izan zen, Durangoko azokaren baitan, eta ilusioarekin oso lotuta doaz, ilusio egin dit proiektu hau berreskuratzeak, duela 2 urte egin genuen lehenengo denboraldia Uxu Errazkinetan ere Loiolarekin. Litzateke existituko labankada Uxu Errazkinetan ere Loiola gabe, beraz, beraiei nire esker onena eta besarka destu bat hemendik. Espero dut gaur ospakizun eguna izatea zuen etxeetan.
beraie gabe elitzateke existuko labankada, baina bueno, lana kontuak eta osasun kontuak eta beste kontu batzuk direla medio ezin izan dute bigarren denboraldi honetan parte hartu, baina bueno, santziguten aurrera egiteko eta ezin zutela beraiek, baina jarrai zezala labankadak eta horixe egin dugu eta geure buruari erronka jarri genion, ea idazle profesionalik gabe gai izango teginen gu sortzeko misteriozko podcast baten denboraldi bat. Eta sortu dugu trama, gidoiak, elkarrizketak, jarri gara harremanetan aktoreekin, abeslariekin, musikariekin, kazetariekin. Ezezko batzuk jaso ditugu eta hori uste dut ere esan behar dugula. Ezezko batzuk jaso ditugu eta guzti zilegia da. Hau da, guk proposatu diogu hainbat abeslariri eta ez esan dute, eta bueno, beraien eskubidea da zeharo, baino baiezkoa jaso dugunean. Zenbat postu garen. Zenbat postu garen, eta egia esan, orain ez dut imaginatzen denboraldi hau beste ahots batzuekin, ze bakoitzak eman diola bere ukitua. Eta tira batzuk entzun duzue, zuen iritzia helarazi diguzue, baina beste batzuk oraindik agian ez duzu entzun. Beraz? Edo zati bat bai? Edo zati bat bai. Bera kontatuko dizuegu pixka bat zeri buruzkoa den labankadaren bigarren denboraldia. Kontua da, Mikel Laboaren disko bat agertu dela Zumetaren estudioan. Zumeta margolaria duela urte batzuk hil zen, eta bueno, gure historia honetan bere bilobak ari dira bere estudioa garbitzen, eta topatzen dute kasete bat hainbat abestirekin. Entzuten dute eta esaten dute ara. Hau, Mikel Laboaren ahotsa da, Mikel Laboaren estiloa da, baina abesti hauek ez dira ezagunak. Eta harremanetan jartzen dira Iñaki Salvador musikariarekin, eta Iñakik baieztatzen die bai horixe Laboa dela entzuten ari garena, eta berak ere abesti horiek ez zituela ezagutzen. Eta orduan, aurkikuntza ederronekin, euskal kultura pixka bat hankazo gora jartzeko gaitasuna duen aurkikuntza honekin, erabakitzen dute Durangoko azokara begira disko bat egingo dutela eta salgai jarriko dutela, ze hemen, deno interesatzen zaigu dirua pixka bat, Eta badakigu Durangoko azokan salgai jartzen balin bada Mikel Laboa hil eta 16 urtera berak sortutako disko bat oraindik inork entzun ez zuena, salmenta arrakastatxoa izango zela, beraz, hori da plana. Baina, horretarako, masterizatu egin behar da, txukundu egin behar da soinua, eta horretan, ari direla, desagertu egiten da diskoa. Oraindik kopiarik egin gabe, esan bezala, horixe da kasete horretan daudena abestiak dira kopia bakarra, eta ez egin aurretik, hau da, urrengo egunean masterizatzen hastekotan ziren, baina gauan, norbaitek lapurtu egiten du. Falta da. Eta lapurtu egiten du, eta nahi eta unai lehenengo denboraldian ikertzaile bihurtu ziren bi lagun xelebre horiek erabakitzen dute ikertu behar dutela beraiek kasu hau. Ze argitu zuten Arkaitzkan horren eriotzaren kasua, eta uste dute gai izango direla Mikel Laboaren lapurretaren kasua argitzeko, eta beraz, elkartzen dira, osatzen dute susmagarrien zerrenda ideia pixkat zoroekin. Bai. Uste dugu ertzaintza ari dela bere ikerketa egiten, ziurrenik bide ofizial eta zurrunago batzuetatik, baina nahia eta unai horari dira beraien susmagarrien zerrenda osatzen, eta osatu den dute, eta osatuta gero erabakitzen dute, susmagarri guzti horiek etxe batean bildu behar dituztela. Esan dizugu bai, nahi eta nahia eroa zorotuta dudela, baina bera. Tankerarik ematete zaio norbaiti. Hori da, eta etxe batean bildu behar dituztela, eta han biltzen dituzte, diskoa primizian entzuteko aitzakiarekin. Nolakoa garen, zenbat azaltzen direnara. Zateganik primizian entzungo dut abesti hau. Postureoa. Postureo pixka bat, eta importante sentitze hori, eta nun agertzen diren, alkizako etxe batean biltzen dituzte, eta ze gertatzen da etxe horretan, hori laugarren atalean argitzen da, eta laugarren atala eskaintzea bururetu zaigu, urteari amaiera emateko. Modu politxa da ez, urtea borobiltzeko, labankada izan dena ere, kaso egongo delako jendea esan duguna, norbaitek akaso lehen da biziko atalak entzun ditu, azkenekoa falta zaio, eta izan liteke aukera bat, nola amaitzen den, misterioa nola argitzen den ikusteko, edo entzuteko kaso honetan, eta nik uste dut aukera ona dela. Bigarren kafearen aurten urtea borobildu eta isten duen zerbait delako. Bai, zalantzari gabe
izan delako gure urteko proiektu kutxun horietako bat, lanean ari gara urrengo urterako beste proiektu batzuekin. Hori artean badago podcast, fikziozko podcast bat. Bueno, fikziozko podcasta baino podcast fikzionatu. Hori da, esango genuke, ze 1927ko gertakari batzuetan oinarritutako istorio bat kontatu nahi dizuegu. Baina kontatu beharrean, kronika modura, pentsatu dugu bidaiatzea 1927ra eta aktore batzuekin eta aktore ez diren batzuekin. Ze gure podcastek hori izaten dute, gu ere jartzen garela aktore izan gabe, besten paperean eta egiten ditugula horrelako rol txikiak eta bueno, 1927 badakizue, gerra garaia, urte gogorrak Euskal Herrian, eta hor badago historia oso eder bat, eta hori kontatu nahi izan dugu, eta prestaketa lanetan ari gara. Gauzatxo batzuk grabatuta dauzkagu dagoeneko, beraz, pentsatzen dut, laster nahiko goiz entzuteko moduan izango garela, data ofizialik ez dugu esango oraindik. Dena ez da aurreratu behar. Dena ez da aurreratu behar, baina badator, Habana izenako du podcastak, hobe esan da Kafe Nobelak. Kafe Nobelak izango da izenburu ofiziala eta bildumaren izena, Kafe Nobelak, ze bat baino gehiago egitea espero dugu, eta lehenengoa Habana izango da, 1927an sartuntzitik abiatu zen Habana ese barkuan oinarrituta. Beraz, hori ere entzungo duzu, baina oraindik ez dago entzungai dagoena labankada da, eta Julen gauza gutxi esateko labankadaren inguruan. Nahiko esan duzu. Nahiko esan dugu, esan beharrekoak esan da daudela, ze egongo da jende entzun ez duena, eta ez dugu gauza gehiegi aurreratuko, testu ingurua jarri dugu, eta hemendik aurrera, entzun ez duenak entzun dezala, eta misterio argitu nahi duenak, oraintxe, 4. eta azken kapitulu entzutuko kere izango du laster batean. Baina hype egitea gustatzen zaigu, beraz... Hori gaur gauean. Hype? Hori da. Laiztera entzungo duzue labankadaren 2. denboraldiko 4. atala. Lapur bat izana du. Gorka Orbizuren abesti bat izan ziteken. Gorka Orbizute? Baina pixka bat itxeron berko duzu. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak, egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztienak animatzen diteu korrika egitea. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Bai, laizter entzuko duzue, labankadaren 4. atala, baina pentsatu dugu lehenengo saioa agurtuko dugula eta atalak emango diola amaiera gaurko 2. kafeari, beraz aurretik agurtu egin nahi zaituztegu. Plazer bat izan da, Julen? Beste urte batez, 2. kafeak gure bizitetan presentzia handia izan du, komunitatea aipatu duzu, eta zalantzari gabe. Komunitate horietako bada, niretzat ere oso garrantzitsua, eta espero dugu entzuleentzat urte berriak gauza honak ekartzea. Dudari gabe. Ez dugu sinisten esaten da horietan, aurten zure urtea izango da, urte guztiak izan daitezke zure urte, eta urte guztietan gertatu daiteke zerbait. Trakestu daitezke. Txarra. Baina, oreka horretan bizi gara, eta oreka horretan bizirik egotea oso garrantzitsua da, beraz, hori da garrantzitsua, bizi! Ez egon, bizi! Horixe, besterik gabe.
I take my time to stop. I watch them driving. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Laboaren diskoa lapurtu dute, desagertu eginda, eta ez dakigun nortuen. Baina orduan gutako batek dauka Laboaren diskoa, hori da esan nahi duzuena? Baina, ze pasatzen da hemen? Liada berriro benetan. Martuten eragoaz, eski como si lo viera. Atea itxio? Tu, ireki, joder! Boa, etzara konturatzen maleteroko trastei begira norena den. Kotxonen jabea eta gure lapurra... La banca da. Jode, lakarra, ze susto eman diazuna? Joder, eta nei. Begira, ez dakita zerretu, barregin edo negaregin. Zer esan nizuen ba? Ez egiteko. Eta zer egin duzue, ikaragarria montatu. Zure jefeak deitu zidan, Jose Marik, zutan, elkarreko mugikorrean topatu zutela zure mezua. Boa, nahi, zurekin langabeziak obratzera. Jode, naia, ez egiteko txiste horiek? Zuen inozentzia non saltzen dute. Langabezia, zuek Nanklaresen bukatuko duzue. Baina zergatik, ez dugu zer egin? Ez errez, oraintxe 11 lagun dituzue baituta, janik eta danik gabe. Baituta ez, atean nahi gabe itxi du beste mozolo honek, eta giltzan ere etxean du. Giltza hemen daukat, lasai. Baina nola, etxean sartu zara? Zuen deiarekin nahikoa moskeatuta geratu naiz, baina handi gutxira Jose Mari deitu dit. Elkarren topatu dutela abeslari mordoari bidalitako mezua. Ez dago Agatha Christie izan beharrik lotura egiteko. Bai, nahiaren etxera joan naiz. Susmagarriak ere bihurtu zarete, noski. Susmagarriak gu? Falta zana. Nola susmagarriak? Guk egin dugu eta ikerketa guztia. Aber, bikote. Ikerketa lapurretaren egunean bertan hasi genuen. Garat estudioak arakatu genituen, ez zegoen arrastorik. Ez atzmarkarik, ez ezer. Eta nahikoa blokeatuta egon gara gaur arte. Non bapatean zuek ere bazineten susmagarri eta lianteak. Liante gaindi ezinak. Nola de montre esan behar zaizkizue gauzak. Baina topatu dugu gaizkilea, lakarra. Kasetea maleteroan izatea ez aldaba nahikoa froga. Zu kristal bat burni batekin hautsi duzu. Eta zinta maleteroan zu jarri baduzu, momentuz kaseteak zure atzmarkak ditu. Eta lapurraren modus operandia ezagututa, akaso zure atzmarkak izango dira egongo diren bakarrak. Jode, naia. Jode. Baina, ni testigu naiz, nik ikusi dut nahiak ez duela kasetea hor barruan jarri. Eta, lakarra, mikroak ditut jarrita sotoan. Gela bat daukagu hor esaten ari diren guztia grabatzen. Ilegalki jarritako mikroak. Oso ondo, zu ere Nanklaresera. Eraman nazazue gela hortara. Entzun nahi dut bere ahotik aitortza. Plazer pertsonaletek bada ere. Badut gogoa esku burdina jartzeko tipo horri. Itxaron, bozgora txiki honetan jarriko dut irurok entzun dezagun. Iriki! Baten lepotik helduta txikitu ingo jot! Iker, mesedez. Utzi oio egiteari nahiko zigor bada menegotea, bestela ere. Nik ez dut osondo ulertzen jokaldia. Hemen baitu gaituzte, uste dutelako gutako bat dela kasetearen lapurra, horraino koka naitekeni. Bai, kokau, ze fikzio poliziakoan frikia naiz, baino pasatzen naiz eguna ez da pixkat flow 10 negritos. 10 negritos? Nola 10 negritos? Agatha Christieren novela? Bai, edo inglesez, and then there were none. Bai, total. Gaizkila harrapatzeko etxe batean elkartzen dituzte susmagarriak. Baina orduan gutako batek dauka Laboaren diskoa. Hori da esan nahi duzuena? Bueno, edo hemen ez dago norbaitek. Zergatik aki arkarazo ez da susmagarria tani bai. A ber, nik enuke inor seinalatu nahi.
Baina zinta kasetori garatetik lapurtu baldin badute, garaten horrekin egontzen azkena, kaki arkarazu izango zen. Ez dakit, hemen zuek zarete poliziakoan adituak, baina pixkata raroa egiten zait, zinta lapurtu nahi bazuen kakik, norberak hartzea justo bere eskuetan zegoenean, ez? Baina pentsatu agian ona ekarri gaitunak badakila zerbait. Bueno, ta hemen artista asko zaudete, baina nik bakit, konbidapena jaso duen jendia ez dala etorri. A ber, hemen baldin bao zehozegatik izangoek. Edo artista izan behar aldao ba kasete bat lapurtzeko. Bueno, ez gaitezen urduri jarri. Uste dut lasaitasuna mantendu behar dugula. Bai, lasaitasuna, errez esatea. Baina noiz arte nahi gaituzte meneuki. Inork ez daukako berturaik? Hau, gobiko desiertua baino lehorro dao. A ber, beste aukera bada lapurrak aitortza egitea. Nola aitortza? Ba oso erraza, lapurra momentu hontan hemen gure artean baldin badago berak esan dezala. A ber, ni izan naiz, eta listo horrekin. Berarentzat ere hobe, zigorra laburtuko luke. Joseina Etxeberria, irrati esataria, DJ-a eta abokatua. Buah, ze guapoa, Agata Kristia ipatu dute, hauek nire taldean beti. Zure taldean eta zure ziegan. Entzun duzu ze urduri dauden? Elkar jipoitzen hasiko dira laizzer. Baina ez duzu Joseina entzun? Konfesioak gertu dugu. Ez dakit ba, ez da inerraza izango. Badago Joseina Etxeberria eta Iñaki Salvadorrekiko nolabaiteko errespetu bat, ezta? Ez dituzte beraiek asko seinalatzen. Iker Gurutxagak nahikoa du biziraupenarekin, sufritzen ari naiz beragatik. Hau, asko luzatu daiteke, eta nik interbentzio poliziala eskatu beharko dut, Laster. Baina nola ba? Gertu dugu testigantza? Interrogatorio luzeak egin ditut. Testigantza bat lortzetik gertu nengoela sentitu etengabe eta inoiz ziristen ez diren horietakoak. Eta orduan? Ba hori, kidei deitu beharko diedala. Hemen ez dago inor galdeketa modu serio eta egokian egingo duenik. Naia bidaliko dugu? Ez da okurriture, ni 8 artera, enoa, jan egingo naute. Tentsioa areagotzen ari da, Argi dago hemen inork ez duela txintik ere esango. Ni lapurra banintz? Egingo zenuken nire sudurrean irrist. Favorez, ez gaude txantxetako, utzi kantak bekeako. Ostra, bek, claro, eske, eta lapurrak egero laguaren zinta hori alako makrokontzertu baterako nahi baldin badik? A ber, hemen makrokontzertuak egiten dituzuenak bat edo beste bazaudete. Mitoaroa. Mesedez, benetan. Bai, diskoa lapurtu dut eta mitoaroan erabiliko dut. Hori esatea nahi duzue? Zazte pikutara. Bueno, lasai, teoria bat besterik etzen. Lasai, noski? Zuri ez dizunez inork lapurreta bat egotzi? Baina motiboak egon badaude, Premizia zure irratsaioan jarriko bazenu, sekulako dentzia izango zenuke. Eta egua. Venga, segi, lelokeriak botatzen. A ber, holare ez jarriko kasete zar batengatik, ezta? Laboa dalare intuitu inbehar da. Kasete bada eta ez da ondo haitzen. Gitarra espainola bakarrik entzutea, eta ez dakit, gitarra erremerre bat emateu, Etu, errespetu bat erremerrei. Bueno, barkatu, hitzeiteko modu bat besteik etzan. Nola hitzeiteko modu bat? Zuk nola ekizu diskortan zentzuten den? Norbetek entzun du? Nire osabatak akidia entzun duten bakarrak, ez? Bueno, eta elkarreko jendia, eta... Elkarreko jendeak! Nire ez diate zer erakutsi, Joder, no me jodas, Boa, ni hemendik baniak, zel lotxa. Jun? Hemendik ezin atea da makiu 2 orduta zea. Jun ingo zehazu. Ireki! A ber, orduan, Jon Maia, benetan zuk lapurtu zenun? Bueno, Joseina, mesedez, aspaldi ezautzen gehala, Ja estamos, aspaldi ezautzen gehala bai. Kantu bat gara, eta lapur bat ere bagara. Lapur bat? Gorka urbizuntzako abestia izan liteke. Bueno, barkatu. Ikustagun, Iñaki, zuk kasetea entzun duzu. Jonek dioen bezalakoa da? Alegia, ahotsa oso atzean dago. Bai, originala behintzat horrela zegoen. Horregatik eraman genion kakiri gaur egungo teknologiarekin
pistak banatu, restauratu eta zerbait gozoago edo ateratzeko aukera zegoelako. Baina bai, Mikelen ahots ari aurruti zegoen, zarata askoren artian. Eta Silbioren momentua, zer esanik ez. Nola Silbio? Oh, mama, Silbio? Bai, aspaldi bidaia bat egin zuen Mikel Laboak Kubara, 80ean hain zuzen. Ni nintzen joan, nire alaba oso txikia zelako. Baina bidaia hartan elkar ezagutu zuten bai, eta badirudi Mikelek bere kantu berri baten estrofa bat abestera konbidatu zuela euskeraz. Ara, hortaz, nostalgia gora, nostalgia bera, baina Silbiok euskeraz kantatu zuen lehenu hori. Horregatik lapurtu zenun? Eta zinta non dago ba? Mikel Laboaren lan hori Silbiorekin kantuan. Hori euskal kulturaren ondarea da, Jon? Baina nola izan zea kapaza? Zuek oso errex ikusten dezu edena. Silbiok nostalgia kantua grabatu zuenean une historikoa izan zen. Mugarri bat. Mugaz gaindiko kultura trukian eta dana. Ta egia zan, Silbiok etzun edo ez genekin behintzat inoiz euskeraz abestuzunik. Nik ez dakit zergatik Laboak ez zuen inoiz argitaratu. Eta ziurrenik ez dugu inoiz jakingo. Baina kontua da elkarretik deitu zidala Jose Marik. Eta kontatu zidan Durangon estreinatzeko zirela lan bat, Laboaren disko ineditoa, kolaborazio berezi batekin. Eta kolaborazioa Silbio zen? Ai, ama! Hoixe, hain justu, zen aizen duten egitia, gezurteroa bezala geratzia, ja nostalgia etzen Silbioren lehen euskerazko kantua izango, eta Gorka Hermosarekin hitz egin nun, ea zer egin genezaken. Bai, klaro, guain kulpa Gorkana. Ik dakakik azala. Azala eta urpegia, joder, Jon, enuen zutazolako zerbait espero, Baino kasetean undago, etzen usuntxituko. Hoi da, ondo horteta eukiko zu, ezta? Hoi ondarea da. Badaukagu testigantza, aitortu du. Eta grabatuta daukagu. Bai, arkauten erakusten duten bezala ze. Protokolo guztia jarraituz eta inor baitu gabe. Prozedurak, beti kontu bera. Misterioa argitu dugula. Baea nola kontatzen diezun orain, eskatu ditudan patrullei hori guztia. Bat oztik guateatzea, kostata. Guateratzera eta norbait atxilotzera. Ez da inbesteago izan. Ulertzen diazue, ez da? Peio? Aiora? Janire? Ni ez sartu honetan. Lapurreta, gatxiporreta! Gabon guztioi, egon geldirik mesedez, dena entzun dugu. Hori, dena entzun dugu. Nere mikroei esker, bide batez. Jon Maia Soria, zatoz gurekin, atxilotuta zaude. Laboak ez balu kantu hau kantatu. Lujan bihotz balitz Maialen eratu. Salvador ez balitz txistutan altxatu. Nik ez nuke zertan kantu hau kantatu. Venga, poeta kuadrilla, denak kanpora. Bueno, ze, eta orduan noiz gehatuko geha Laboan kantakaitzeko. Eona isilik. Hau xilik. Ez da pentsature. Ia izi apatoa. Eona isilik gurru, junai etxea, haude geuna eman digukena, La Bankada. Korima Filmsek naiz irratierentzateko itzitako podcasta. Dramaren sorkuntza, Inigo Asensio, Goiuri Ezeiza, Irati Etxeberria, Imanol González eta Eiren Maia. Gidoia eta ekoizpena, Inigo Asensio eta Goiuri Ezeiza. Muntaia, Imanol González Gurrutxaga. Audio postprodukzioa, Noiz Estudioa. Musika, Iñar Sastre. Esker berziak Uxu Errazkin eta Nerea Loyola.
Urte berri on! Keep calm and bigarren kafea.